Kaixo kuadrilla? Bueno, gaur errepasatuko dugu gelan egindako memoriz. Eta ez bali mazate gogoratzen, bazpare, bialiko izuet bideo txiki bat hori errepasatzeko, bale? Bueno, pausu bat zian. Mantxo, juntu, kruzatu, juntu, behatzak, juntu, kruzatu, juntu, eskuak, juntu, kruzatu, juntu, stop, juntu, gora, behatzak, eskuak. Eta bigarren zatikoa, kruzatu, kriskitin, txau. Listo? Bueno, eta orain ingo dugu musikarekin. Ia animatzazaten familia guztia batera egitera, bale? Hor dikoa. Yeah.